azkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria daloit. Bueno, egunon dan hori, ondo etorri, eta eskerrik asko bertoratu zarien dan hori. Eta, bueno, heldu da gune, eta badator hasi berri, ja laugarren urtiedekogu aurtengoa. Eta, bueno, Euskal Herriko agenda musikalien zita berezi bat izetera heltzeko helburu egaz dator. Pandemia gara izen sortu zalen lehenko ediziotik, eta urterik urte, ikuslien esperientzize hobetzen joan gara, ikesi dugun guztizen poderioz. Hau da, pertsonak eta egiteko moduek zaindu duguz, izen be gure helburuek beti bardine izeten jarraitzu dugu. Ondarien ikuspegitik balio espeziala dekien lekuetan, kalitatezko zuzeneko ikuskizunek eskaintzie. Beti be, espazioarekiko errespetuz eta bertara espaziora egokituz. Eta beraz, bueno, iritsi da egune, eta bueno, gogo handiz egon gara urtengo edizinoko kartela aurkezteko, eta bueno, menatzen deko zuen. Eta bueno, urtengo kartelan diseinue Alotzarregi Askoitziarrak egin deu, eta bueno, mendeko zue kartela. Kartela aipatu dugule, musika proposamenagaz joango gara. Aurtengo hasiberriko karteleti lehendabizi Gorka Urbizu aipatu nahi dugu. Gorka Urbizu musikari eta abeslarizek beran izenaz sinatzen duen lehenengo lana aurkeztu dozku, dala hasiera bat. Lekunberriko artista nahiko ezagune da beran ibilbide oparogatila, eta beran abots eta gitarra akordiek erabat ezagunek dire Euskal Herri mailan. Izen be, hainbat musika talden parte eta sortzaile izen da. Bestetik berritzarrak, beste berritzarrak, Peiremans edota Katamalo. Urte guzti hauetan ikesi deuenagaz, azken urtietan mimo handiz preparetan egon da bakarkako diskoa. Eta oin hilabete gutxi kalera atara dugu. Arineketan gabizen garaiotan, astiro hau, eta prisabarik, ibiltzeko aldarrikapen luzatu dozku Gorkak proiektu honegaz. Hasiberrik lantzen duen kontzeptuek guztiz bat egiten dela uste dugu Gorka Urbizuren proposamenak. Hori dela eta hasieratik oso argi uki dugu, aurtengo edizioa parte izetin nahi gendula, eta hola luzetutxagun proposamena. Beraz, Gorkaren hasiera batek eta Gernikako parke batek bate ingo dabe uztailena 17 hemen Gerniken. Gure bigarren eskaintziari dagokiotxonez, Euskal Panoraman indarrandizedeko izen bat da, bera Olatz Salvador da. Eta, bueno, Olatz Salvadorrek hainbat urte daroaz musika estenan murgildute, eskakita taldien azizan beran ibilbide aziban eskakita taldien, eta gerora beran bakarkako bi proiektu atara deuz, lehengo eta behin zintzilik, eta gero ahogual. Olatz Salvadorren abestizek egi bat aitortzen dabe, gordetzen dabe, beran abotzana. Eta eusten dio musikari esker indartu itzen da. Uste dugu udako iluntze bero eta goxoagaz, elkarlanien ibiltzeko tanden perfecto bat osatzen dabela beran abotz eta akordiek. Bestetik, hasiberrira gonbidatu dugu zen beste gainotzeko artistak, atsedengunien eukiko dugu zuzeneko eskaintzen. Eta, bueno, igez emon genuen ezagutaraztera espazio txiki, eszeniko txiki hau, eta, bueno, proposamen bardinagaz jarraitzen dugu. Eta, bueno, festivala hasteko erantzulie, Gernikarra dan Asier Zugadi eukiko dugu, Zuga proiektu egaz. Asier Zugadi be hainbat taletan ibili hostien, beran bakarkako proiektuagaz hasi da martxan, eta abesti simple bezain sakonak lantzen duz bertan.
Eskaintza honegaz, Hasiberrik beran ekarpen txikizei nahi dotzie herrizen sortu diren talde eta proiektu danari. Beraz, hau parriko artistak. Azkenik, Broken Brothers Brass Band eta festivalera atorko dan azkenengo taldien. Iruñati datorren talde honek, New Orleanseko doinuek ikarriko dozkuz, eta afariko tartie girotzigaz arduratuko da. Jateko aipatu dugu, eta aurten behatze dengunien afaltzeko ordueri tarte bat eskainiko dotzagu. Beste urtitan moduen, 1000 pertsonentzako bertako produktu eta edariz osatutako eskaintza bat prestatzen gabiz. Eta guretzako garrantzitsue da inguruko baserritarrei izen eta abizenak ipitzien. Eta euren produktuekaz eskaintza duin eta erakargarri bat einalizetie. Zentzu horretan, eskerrak emon nahi dotzaguz Urremendi Landa Garapen Elkartieri eta baserretik Gernikara ekimenari. Aurretako urtitako moduen, ekoizle bardinekin jarraitzen dugu bierrien, Boga Garagardoa, Bizioko Gaztien Zagardoa, Hasiberriak Wines, Bibardoa Kooperatiba eta baserretik Gernikarako baserritar guztizekin. Lehengo disinotik beti azpimarratu dugu kulturiek balio eraldatzaile badekola. Hasiberrin sortzen dugun kultur eskaintzi ez gain, egiteko modueri bebai, arreta berezize pintzen dotzagu. Eta horren adibidez, erronka garbia ziurtagirizen lan eitzie, gure astarna eta festivalan karbono astarna aliketak itxena izeteko, eta bestetik, nola ez, ikur bihurtu diren, Hasiberrin ikur bihurtu diren, ezerleku honekaz, ez? Da, azken honekaz, aipatu dugu moduen harin hau, zaborretara doa zen tona bat artile berreskuratu duguz, eta berrerabilitako jutezko ezerlekuek egin duguz. Eta, besteri barik, aurkezpen honetara, leixuri etorriaku, Euskara Kultura eta Kirozaieko Foru Diputatue, eta, berabe bai hitz batzugu dauz ezan, hola nire apur bat izilbitzen eta, berari luzetuko txate hitze. Egunon dan hori, egun zoragarrie dekogu gaur ganera hemen Gerniken, eta nik berba batzuteko taz prepareta, baina laburtxue izengona, zorratzean zauze honeri inzuala ziniorik ez emoteko. Garazik nabarmendu dauen modure, Hasiberrik erakusten dauzku zelan ustartu aldo guzan musikaganako eta kulturaganako grina eta jasangarritasunarekiko konpromiso sendoa. Izan be, Hasiberri jaialdi bat baino gehiago da. Jasangarritasunaren alde egiten dauan mugimendu bat da, alderdi danatan. Ekitaldia antolatzerakoan hartzen dan erabaki bakotxa, gure ingurunea babesteko eta jagoteko intentzinoagaz hartzen da. Jaialdiak 4. edizioa dauko aurtengoa eta erakusten deusku musikaz eta kulturaz gozatu ahal dogula gure ingurunean astarna negatiborik itxibarik. Hasiberriren alderdi berritzailenetariko bat da, hain ohikoak ez diran espazioetan kultura sustatzeko daukon gaitasuna. Europako herrien parkea ez da bakarrik ospakizunetarako toki bet, natura eta artea batzen dituan agertoki bardinbakoa be bada. Ingurune horrek aukera paregabea emoten deusku musikaz gozatzeko esperientzia sentsoriala aberasten dauan giro batean. 4. edizio honetan, Hasiberrik ganera, 0 kilometroko produktuak sustatzeko konpromisoa be hartu dau, garazik esan dauen moduan, jakiei eta artistei jagokonez. Tokiko ekoizle eta sortzaileei lagunduta, geure komunidadearen ekonomia sustatu eta ingurumen inpaktua txikitzen dugu. Ikuspegi horrek komunidade loturak indartzen dauz eta ganera tokiko garapena babesten dau. Kulturak bultzatu ahal dauanaren adibide da hori dana. Hasiberri, beraz, musika kontzertu bat baino askoz gehiago da. Agerian uzten dau, kultura tokiko motor ekonomiko indartsua dala. Eta jasangarritasuna sustatzeko eta berau eguneroko alderdi danetan txertatu ahal dogula erakusteko tresnabe bada. Hasiberriren esia ernetzen hasi da honezkero. Uztailaren 17an ikusiko doguz alegin zoragarri honen fruituak.
kulturaniztasuna tokiko musikaren aldeko grinagaz ustartuko dabe. Danok gozatu halko dugun giro paregabe eta aberasgarria sortuz. Gonbidatuta zagoze, danok Gernikara etorten eta gugaz batera musikaz, barrez eta emozinoz betetako gau magikoa pasetan. Jaialdia ezagutzen dabenek badakie kalidadea bermatuta egongo dala, da ondino ezagutzen ez dabenek gonbidauta dagoz bizipen paregabe eta ahaztezin bat bizitzen. Amaitu aurretik eskerrak eman gura deutzedaz, bihotz-bihotzez, Hasiberriko familia danari, kultura esperientzia zoragarri hori sortzeko egin daben lan eskergagatik eta agertutako dedikazioagatik eta zelanez Bizkaiko Foru Aldundiagaz kontateagatik. Eskerrik asko. Bueno, eta ja maitzen joateko festivalan inguruko zehaztasun tekniko batzuk emongo dotaz. Zeirik eta laurdenetan zabalduko diratirek, eta zazpireko ikutsitan hasiko da zuga, berton atzeden gunean. Zazpitzerdizetan kontzertuguneko atiek zabalduko doguz, eta sortziretan hasiko da Olatz Salvadorren kontzertu gunean. Behatzik eta laurdenetan, atzeden gunean, afaltzeko tarti egongo da, eta bertan Broken Brothers Brass Band eukiko dugu, girotzen. Eta azkenik, 11 laurden gutxiagotan, hasiko da Gorka Urbizu kontzertu gunean. Sarreran prezioa, 35 eurotakoa izango da, eta gaur bertan, ekainak lauan, arratsaldeko 6etan egongo dire salgai, hasiberri.eus webatarizen. Garrantzitsu da bebai azpimarratzie, ustailen 17 euriz egingo badeuen, espero dut ezetz, urrengo gunera atzeratuko ziela kontzertu danak, ustailan 18. Eta, bueno, ezin dugu amaitzu aurkezpena, urte guzti hauetan Hasiberri proiektue babestu daben elkarte eta normanako guztizeri eskerrak emon barik. Bestiek beste, Bizkaiko Foru Aldundize, Gernika Lumoko Kulturetzie, Urremendi Landa Garapen elkartie, Baserretik Gernikara ekimena, eta Hasiberrin lanien edo bolondrez lanetan ibilan jente guztize. Beraz, eskerrik asko dan hori, eta bestiri barik, eskerrik asko zueri bai bertora hurbiltzearren, eta honegaz amaitutzat emongo dugu aurkezpena, eta bestiri barik eskerrik asko.